Eta larrialdi baliabideak kudeatzeko txutenegako egoitzarakoaz, bertan daukagulako Eusko Jaurlaritzako larrialdietako zuzendaria, Ricardo Ituarte jauna, egunon? Egunon. Zeintzuk dira ordu honetan arretagune nagusiak? Bueno, errepideak batez ere, gure arreta errepidetan jarrita dago. Gutxi gora bera bostetan hasi eginda elurra botatzen, barnealdean, gaua zaila izan da, eta honen ondorioz arazoak izan ditugu. Dena den, egoera hobeagoa da orain, tregua bat daukagu meteorologia arloan, eta honen ondorioz baldintzak hobetu egin dira errepidetan. Pentsatzen dugu Ituarte jauna, baliabide guztiak aktibatuta daudela, zakiteko izeko lehen orduan are eta babesta balagoa eman behar izan diozuen baliabide horiei? Bai, kontuan hartu behar dugu eguraldiko aurreikuspenak bete egin direla. Hori, importantea da, nola ez. Honen ondorioz, baliabide guztiak egokitu egin dira, eta aurre egiteko onak izan dira, eta dena den, arreta, prekauzioa da gure mezu nagusia orain. Bai, batez ere jakin da, zer datorkigun, ez da? Ze aurreikuspen dauzkazue esku artean? Bai, gaur eta bihar goizez berdin jarraituko du. 200 metrotik gora elurra botako du, kostaldean euria, txingorra, ekaitzak, horregatik, arreta, prekauzioa, luzatzen diegu jende guztiei. Eta, biharko goizaldetik aurrera pentsatzen dugu temperaturak pizkatxo altu ezegoak izango direla. Dena den, ikusi egingo dugu, gaurko eguna zaila izango da. Naiz eta orduan tregua izan, etorriko da ekaitza, etorriko da elurra barnealdean, esan dudanez 200 metrotik gora, baina beheko parteetan ikus ditzakegu fenomeno horiek, Gipuzkoan eta Bizkaiko barnealdean gaur gertatu denez. Zuzeuk aitortu diguzu Ituarte jauna, errepidek sortzen dutela kezkarik handiena, goizean izandako arretagune batzuk ere jaso ditugu. Ez dakite, egoera une honetan zein den eta nola joan den goiza oro har? Orain egoera askoz normalagoa da. Lehenengo orduetan, bostetatik aurrera, hasi egin dira arazoak, bai nazional batean, Etxegaraten, bai A15 biak itxita egon dira. Arazoak izan ditugu baita ere Aiurdin, nazional 622an, eta orain egoera askoz normalagoa da, sare nagusi guztia irekita dago, nola ez, arazoak ditugu sare sekundarioan, baina luzatzen diegu jendei trafiko webgunea jarraitzeko gonbidapena, eta hori importante da, momentu berean jakiteko zer gertatzen ari den errepide bakoitzean. Txurdenako egoitza horretan, pentsatzen dugu gaur giroa berotuta egongo dela, kanpokaldean ez ezik, ze jarraipen egingo diozu goizean zehar? Bai, erantzun behar diogu gertatzen ari den guztiari, horregatik pertsonak areagotu egin ditugu, adibidez, bat bi aretoan areagotu egin ditugu gure errekurtsoak, gure baliabideak 125ean, eta gure teknikari guztiak aktibatuta daude edozein larrialderi aurre egiteko. Orduan, pres gaude, egongo dira arazoak, baina pres gaude aurre egiteko, nola ez. Ituarte jauna, eskerrik asko animo eta bere horretan geratu da hila, esateko moduan izan gaitezen okerrena dagoeneko pasatu dela. Mila esker? Mila esker zuei. Horako 25 gutxi, ahots gehiago.